Tarteka galdera hau eitzen dezkuen pazientiak. Mina etorri bajatzu inoiz jakingo duzue. Arrarua izaten dala korputzan alde bixetan igartzia mina. Normalian, ipurditzen bada, eskumaldeko ipurdik aldian izango da, edo eskerrekuan, zorbalda baten edo bestian, bizkarreko eskuman edo eskerrian, eta hori izaten da oizkuena esaten detzueten modura. Halan be, paziente batzuk kezka berezixa eukitzen dabe, eta zergaitxik dakat amentxe, eta ez hor. Zergaitxik eskuman, eta ez eskerrian, eta tokatzen jaku azalpen txiki bat emotia. Ez da berez garrantzia handia dakan gauza bat, baina zelan batzuk benetan kezkia izaten daben, mereziko dau pixka-pixkat esplikatzia. Dakizuenez, korputza itxura simetrikua badabe, gero benetan eta pixkat hobeto behiratzen baduz gauzak, ikusiko dau ez garala ez simetrikuak. Gibela eskuman dakau, eta ez eskerrian, eskerreko aldian dakau batez be sistema digestiboko sabela eta bestelako parte batzuk, lateralidade bat dago, ezta? Dano gara edo eskumatixak edo eskertixak, arrarua da eskubisekin ondo moldatzen den persona bat, dano dakau joeria lanian, tornuan, biharrian gauzenian esate baterako, hanka baten geisha apoiatzeko bestian, baino, fobalian bagabiz be, hanka batekin indar geisha emongotzeu bestiakin baino, eta horretara, korputza era diferentian erabiliko eskuma eta eskerrian. Horretara, geuk eingo usen lesinuak edo hartuko duzen minak bebai lateralak izango dira geixenian. Baina eske nik nere lanpostuan arrain fabrikan eskumiakin erabiltzen dut kutsilua eta alan be eskerrian etorri jata mina. Hau oso arrunta dan kaso bat izaten da, baina uste baino errezaua da ulertzen. Izan be kontuan hartu habilidade gehiago eukizeinkiala eskumako eskuekin, baina eskerreko eskua ez dago geldi, horreitzik. Eskerreko eskuari tokatzen jakoz, tokauko jakoz batzutan, inkluso eskumako eskuak itzen da bena, baino biharra astun hauak itxia. Labainiakin bazaiz atunak ebaten, igual tokauko jatzu eskerrakin piezia edo 30 markiloko atun bat eustia, eta beraz, horre be eingo dau biharra, naiz eta bihar diferentia izan. Eta honek, haitzatu dauzen gauza guzti honek, ekartzen dabe, zuk mina eukitzen dozunian be, alde batekua edo bestekua izatia. Beste barik, kontuan hartu beharreko gauza bada, ezagutu beharko genduke zure lanpostuko ezaugarriak eta itzen dozu zen movimentuak, tratamentua etxerako orduan bebai, horretara egokitzeko eta zure korputzak dakan joera hori aldanik eta onduen konpensatzeko. Ez daka, hori baino sekretu gehiagorik eta lasai ibili zeinki.